hemen gaude berriz sindikatuan, mai sektorialeko gehiengo sindikala, aldarrikatzen, ja espaldidanik ezaguna diren lau aldarrikapen hoiekin jarraitzeko, badirela ratioen jaitsiera, egonkortasuna, soldaten edo bueno, erosalmenaren berreskurapena, eta lan baldintzen bueno, lan gainkargaren jaistea, bai. Antza denez, egungo gobernuak ez dauka asmorik momentuz erreakzionatzeko eta ezer negoziatzeko, orduan espero duguna da igandetik aterako den ba, gobernu berri horrek izatea beste aldarte bat eta benetan negoziatzeko gai izatea. Denok espero dugun ikasturte hasiera ahalik eta normalena izateko. Espero dugu irailera arte badugu denbora eta zenbait neurri hartu alizatea ja ikasturte hasieratik behintzat ditugun aldarrikapen horien astapen bat martxan jarri alizateko. Tranquila, si viste, primero no repite.